Udarekin batera, herritarren janzteko moduare askotan aldatu egiten da. Bainu jantziak, bikiniak, tiranteak, kamisetak, hori guztia jakitera, gaurkoan Bergarara etorri gara. Goazen gehiago jakitera. Udan ja sartzen gabitzela, zertan aldatzen da zuen janzteko modua? Lehenik eta motzetan jazten nazela, eta gero bai kolore txuria eta gehiago erabiltzen dutela. Ez dakidan termodinamika olako zozetarako, solo puro postureo, baina aldatitzen da hortan. Ez dakit freskoa goia ez hori dana, en plan, prakamotzak, tirantiak, ez dakit. Ez? Ez dakit. Ez dakit, lorropa prakamotza, gamotza, eta hori tamaino jantzitxan gehien bat, eta ero, zapatiak erabiligarrian, txanklak egunero. Jartzen naiz prakamotzak eta gonak eta kamiseta motzak eta. Beru itxen da benean prakamotzak eta hola jantzi, eta txaketia eta baitxialaga. Eta zuk? Ni berdina, gauza zabalauak, hola, harintxuak, baina jazta. Nik uste nahiko antzerako izaten dala, ez? Top bat eta hola, eta Prakamotzak. gonak igual gehiago erabiltzen ditugu eta soinekoak eta hola, baina bestela nahiko berdin, ez? Kamiseta motzak, prakak, txankletak ala sandaliak eta txapela. Bueno, berua da honegunetan biltza, saiatzen naiz prakamotzak, kamiseta ligeruak ero. Gisa, laneko ordute gisa eta ez da erreza, baina, lanetik kanpo, beti aldatzen duzu pizkatu itxura horrek. Hemendik kanpo saiatzen nien outfit igual deigarri edo ausartagoak erabiltzen dituzue? Zelan? Outfit ausartagoak edo nolabait deigarriagoak erabiltzen dituzue herrixan baino? Bai, normalian bai. Azkenean kolore igual bizitxauak edo motzaua da, ez dakit. Zanlik, ni kanpoan bizi naiz eta herri bazen bizitzean bizkat, dana txikixo da orduan, igual kanpoan gehiago sartzen za. Ez, normalian ez, normal, hemen moduan. Ez, nik ez. Beti bezala? Bero gutxen egoten da denakin. Bueno, batzutan igual, gauerako eta. Hori da. Igual alda izan, kolore bizitxagoak toala erabiltzen ditu detela. Eta adibidez kolore? Ez da, adibidez, igual, kolore, arroxa moduan, horixan, holako kolorean igual ez ditudanak erabiltzen. Eta bain koloriak aipatxo dituzuela, ze kolore erabiltzen dizu gehien udan? Txuria eta hori, naranja eta kolore horrek jo. Nik beltza eta txurisa gehixen. Begat importa ze kolore erabilio gisa esan da. Ez, nire kauzuan ez, egisa da nahiko antzerakoa, kolore nahiko berdintxuak eta hola, oso zaurta izan barik bez. Beltza, txurisa. Udan gehiago txurisa eta hola, bai. Eta udarako, arroparako espreski diru asko gastatzen duzue? Nik ez. Zuk? Ez da, asko zutxi hau. Nik justo pertsonalki asko ez da, baina neguan bezala. Piskat bai. Bai, bestela be bai, baina bai. Eta ze erropa mota erazten dituzu? Ez dakit, gonak eta prakamotzak, topak. Ez, alikta gutxien. Negukutan gehiago nik uste dut. Gurasuen erropa zarrak hartu baleizko beto. Nire kasuan ez, ez naiz oso sali erropi erostera, eta hortian bi erosketa ero handitzen ditut, eta hala. Eta influencerretatik eta ideiak hartzen duzue zuen janzteko modura egokitzeko? Bai, nik bai. Adibidez? Zeinen ideiak, ni Manu Rio zen ideiak hartu ditut. Eta ze motatako ideiak hartzen zu? Extravagantes, extrovertidas. Zuk hartzen dituzu? Normalian ez. Ez, nire kasuan ez. Ila Enez zaharra, baina nik uste tema hortan pixkate antikoa geratu naizela, bai. Goazen bainu jantzien inguruan berbaitxera zen, bainu jantzi mota heltzen dituzu, luziauak, motzauak. Nik luzia. Eta ze motatakoak edo, ze koloretakoak? Normalien nahiko ilunak izaten dira, beltzak ero urdinak, ni koloretan nahiko klasikoa. Eta kantzotzioak barrutik erabiltzen dituzu, bai dela, ez? Normalien bai. Eta zer dela eta? Komodo izaten dalako bai. Zuk ondartza esoetzen nien bainu jantzien azpitzik kantzontzioak erabiltzen dituzu, bai ala, ez? Nik ez. Eta zautu zu jendia erabiltzen dagoena? Nire Mikeleko nire gonak erabiltzen. Zergatik uste oso erabiltzen dela?
Esaten nire, gero rosadurak edo zortzitxulako galtzuntzioak ez erabiltzia, baina nire kasuan hori gertatzen da, ez dakit zaitxik izango den. Eta zuk udara begira kantzontziak erabiltzen dituzu bainu jantzian azpitxik? Hasieran erabiltzen dituen, baina ja ez. Bueno, batzutan egisa da bainu jantziak mina itxen dotzula. Dauko, ez dakit, zare bat moduen, eta mina itxen dago, cuando roza la fricción, baina bestela ez dut erabiltzen. Eta zuk ze mautako bainu jantziak erabiltzen dituzu? Bikinisa normala. Ze koloretakoak? Naranja, txuria... Vale. De todo. Kolore dunak. Ze koloretakoak? Gorrixak, urdinak eta beltzak. Bainu jantzi luziak edo motza erabiltzen duzu? Luzia. Herritarren artean, hainbeste erroparen artean, zalantzak ere sortzen dira. Ze bainu jantzi erosi, ze bikin erosi, baina zer gomendatzen dute bertako adituak? Guazen jakitera! Hemen txik zaitugu bainu jantzi eta bikini artien, baina udara begira herritarrek zer eskatzen dago gehien. Geixen bat bikinisa saltzen da, geixen bat, baina traje bainuape oso ondo gelditzen die. Eta, bueno, oin pizkati goin da traje bainuen salmenta. Eta ze motatako bikinisak? Hombre, geixen bat estampauak. Lizuape bai, bueno, beltz bat beti eukitzia ondo dao, baina geixen bat estampaua saltzen da. Oin gainera askotan bikini modelo ezberdinak be nahastu jendie, ez dakize hori... Nik ez dut eukitzen sueltuan, nik konjuntu eukitzen dute, kulerua eta goiko partia batera, normalian. Bikini mota ezberdinak bai, trikinisak, bikinisak, ez dakit hemen... Bai, holan, kulero hola txikixakin, baina gero badarebe bai, kulero haundixauakin. Honek adibidez, ikusten dozue, kulero altua dukala. Eta mutien artien, guazen honutza, hemen ikusten ditugu beste bainu jantzi tipo batzuk, ez dakit zainak ikutzen hemen arrakasta gehien. Kolore fuertiak eukitzen dau, gero beltzape bai, beltzabe saltzen da. Eta ez dakit zeiritzu dugu oso noin mutiek, kantzontziak erabiltzen dituzte bainu jantzian azpitxik zeiritzu dugu. Bueno, ni pentsatzen dut, gure traje bainuak adibidez, eukitzen dabe, barruan sare hau. Orduan, honekin ez tozu bihar jastia kantzontzilua azpitxik. Hau ez daukenak, ez dauken traje bainuak, igual bila dabe kantzontzilua azpitxik jastia. Baina guriak dana dauke hau sare hau. Bale, mi esker.